sartuko gara pixka bat egungo testu inguruan, larrialdi egoeran edo krisi egoerari begiratuko diogu. Planetaren mugez hitz egiten dugu, zein dira planetaren mugak eta egungo egoera muga horiei lotuta nolakoa Lorea? Hola planeten muga bezala ezagutzen ditugunak bederatzi direla erran dezakegu. 2009an deskribatu edo ezarri ziren, pixka begiratuz ea ze prozesu ziren edo zerrek egiten zuen planetan bizia bideragarri, ez? Eta hor, badaude, aldaketa klimatikoa, biosferaren integritatea, eta bar bederatzi dira, eta horiek oinarrian dira, bizia posible izatea behar diren baldintzak sortzen dituzte, ez? Eta gaur egun, bedetzi horietatik 6 jada gainditu ditugu. Honek zer ekartzen du? Baldintza optimo horiek desorekatzea, ez? Eta ari gara bazter batzuetara joaten, zeinetan bizia garatzea zailagoa izanen den. Ados. Esaten dugu lurra giza biziraupenerako baldintza seguruetatik urruntzen ari garela, aipatzen zenuen, ez? 6 muga gainditu ditugu. Zergatik eta zein dira horren arriskuak? Hori, erraten nuena, ez? Bizia posible izateko normalean badaude baldintza optimo batzuk. Behar dugu oksigenoa, behar dugu temperatura jakin behar dugu nolabaiteko egonkortasun bat, ez? Eta gaur egun klima aldaketarekin, alde batetik badakigu temperatura aldatzen ari dela. Aldatzen ari dira ere inguruan ditugu sustantziak kimikoak, ez? Horiek maila kutsatzailetara iritsiz eta hori osasunean eraginez, ez? Eta honek dena gainera, hori daukagun klima aldatzen ari da, ekarri eta gero eta gertakari meteorologiko muturrekoagoak, ez? Eta horrek denak zuzenean eragiten du, gure bizi baldintzetan, espezien baldintzetan, ez? Espeziak jada, beraien optimoak aldatzen ari direnez, migratzen ari dira, ez? Toki batzuetatik desagertzen, eta ohikoak ez ziren toki batzuetan agertzen, eta ez? Horrek denak sekulako desoreka sortzen ari dira, eta hori bizitza mantentzea. Toki hainen ez egonkor batean, gero eta zailago izanen da. Eman dituzu, ezaugarri batzuk larrialdi honenak, klima hondamendi itzulezin baten atarian gaude, Lorea, edo gehiegi esatean litzateke, ez dakite? Erran nuke momentu kritiko batean gaudela, ez? 2018an IPCCak erran zuen, hamarkada erabakior batean ginela, genuela, ez? Hamarkada hau, ekintza ausartak martxan jartzeko, eta hori atzera bueltarik izanen ez duen muga bat gainditzeko, ez? Beraiek momentuan 1,5 gradoko igoera hori ekiditea proposatzen zuten, ez? Pariseko akordioak 2 gradoko igoera ezartzen zen mugantzat, eta zientziak errantzuen arte hori nahiko desberdina izanen zela, ez? Bat edo bertzea gainditu, baina ez, orain ekin behar diogu muga horiek ez pasatzera. Oraindik ere garaiz gaude, baina egia da gero eta margen txikiagoa daukagula aldaketa esanguratsuak sortzeko. Berotze datua aipatu duzu, aditu batzuen arabera 1,5ko batez besteko hori gainditu dugu. Dena galduta dugu, badaukagu lanean jarraitzeko itxaropenik, edo ze aldarri egingo zenuke Lorea? Dudari gabe ez dago dena galduta. Egia da, 1,5 graduko langa hori gomendatzen zuela zientziak, baina seguraski 2 grado ez gainditzeagatik ere borrokatzen jarraitu dezakegu, ez? Edo zein grado dezima borrokatu behar da, ez? Gaina kontutan hartu behar dugu gaur egun estatuek, agintariek ezarri dituzten helburuekin, aipatzen dela mende bukaerarako 3 gradoko igoera bat ere izan genezakeela. Orduan ezin dugu etxi. Naiz eta 1,5 gradokoa ez dugun lortuko
joan behar dugu orain, ez? Bertza postu bat egitera eta saiatzera 1,6 edo 1,7 ez gainditzera, edo zein dezima garrantzitsua da eta oraindik borrokan jarraitu behar dugu. Ados, mezu, itxaropentsua edo behintzat borrokarako deia luzatzen duzu, baina mezu katastrofisten garaia ere bada, hori sumatzen da. Ze arrisku ditu horrek mezu katastrofistetan harrapatuta geratzea, Glorea? Bueno, nik bereiztuko nuke batzuetan katastrofista deitzen diogun mezuei, ez dakit katastrofista den edo errealista den. Eta nik hori desberdinduko nuke, ez? Errealista bada erratea agian 1,5 graduko langa ez gainditzea ez dugula lortuko. Niretzat hori errealista da eta ez katastrofista, errealista ze egia den. Eta holako mezuak behar ditugu, ze egoera benetan larria da, eta hortaz hartu behar dugu, ze badirudi ere oraindik badagoela gizartearen sektore batzuk ez dutela benetan sinesten, edo ez dutela sinetsi nahi beraien interesak babesten jarraitzeko orduan. Mezu larri errealista horiek behar ditugu. Egia da gero sektore batzuk, adibidez, kolapsoaren idea, atzera bueltarik ez dagoen idea ere sektore batzuetan zabaltzen da, eta hori baina ustez arriskutsua da, ez? Hori sinetsi dezakegu ja ez dagoela deus egiterik, eta deus egiterik ez badago, hila artean bizi, aldudan bezala, eta horrek denbora baliotsua galtzea ekarriko diguke. Ados, aipatu duzu, batetik mezu katastrofistena, negazionismoarena izan daiteke beste joera bat, eta beste bat oso nabarmena greenwashingarena edo, ez? Horre, aipatzen da, ikerketa batzuen arabera, Repsol dela munduko 122 enpresa kutsatzaileen artean dagoena, baina aldi berean, badira halako proiektu eta enpresak aurpegi garbiketa edo greenwashinga praktikatzen ari direnak. Ze neurri hartu behar dugu horrelako joeren aurrean? Hor, nire ustez, arauak behar dira eta fiskalitate berde bat, ez? Diozun bezala, Repsol munduko 122 kutsatzaile handienen artean dago. Gainera, inoizko onura ekonomikorik handiena jasotzen ari da. Beraien aktibitatean 90% baina gehiago, erregai fosiletan oinarritua dago, eta inbertsio gehienak ere bai, ordea beraien publizitate guztia energia berriztagarriei lotuta dago, edo, orain badabiltza ez, hidrogeno berdearekin bolo-bolo, baina, datuak ongi aztertuta hidrogeno berdea ere, beraien aktibitate guztia ere, zati txiki bat, baina ez da. Eta hori ekidin behar da, eta horretarako arauak egon behar dira, ez? Enpresa hauei alde batetik hori egitea galarazten diotena, ez? Eta hor badaude, ez? Europa mailan garatzen ari diren lege batzu, greenwashinga edo publizitate gezurtia edo, ez? Saiesteko, eta gero bertzetik, hori, ez? Olako onurak jasaten ari baldin badira, zerga batzuk jarri, ez? Badago, ez? Printzipio bat erraten da kutsatzen duenak ordain dezala, printzipio horiei jarraikei, kutsatzen duten horren arabera tasak ordaindu ditzatela. Orain adibidez bazen kopari begira Greenpeacek egiten zuen proposamen bat, finantziazio iturriak nondik atera, bazen tasa batez, erauzten zen erregai fosileko tona bakoitzeko tasa bat ezartzea. Orduan zuk erauzten duzu gasa edo erauzten duzu petrolea, baina ordaindu beharko duzu tona bakoitzeko. Eta horrelako proposamenak badaude eta orain gelditzen dena da proposamen horiek garatzea.